Goizeko sortziak eta hogeita masei minutu Euskadi Erratiko Faktorionetan gaur elkarrizketaren tartean Fernando Barrena Euskal Herria Bilduko Europarlamentaria. Egun hon daizula? Egun Eta ongi etorri Euskadi Erratira? Euskarrik asko. Aita Mari, irungo egoera, bart beste hogeita zazpi migratza, migratzaile e, iritsi direla jakin dugu, albizte gien entzun dugu lerroan jarraitzen duela krisi horrek, migratzaileen hausiak, urtea joan urtea etorri, bada konponbidean jartzen esten hausia, harrera eh, programek porrot egin dute, nola jokatu beharko luke Europak, gai honetan? Ba, inengo zalantzarik gabe, e, Europaren migrazio eta asilo politikak porrot e, egin du, ez? Eta aukerrena da, ez dugula hortik ikasi. Eta, bueno, ba, nobedadeak iragartzen diren momentuan, komisioak igortzen dio parlamentuari, beste migrazio eta asilo plan bat, e, ba, akatsori konpontzen e, ez dituena, ez? Hain zuzen, eutxe egiten dielako, iraganeko eh, bajarreraren zutabe eh, nagusiei. Eh. orain arte ikusi egin dugu nola eh, krisi humanitarioak gertatu egiten ziren batasunaren eh, kanpo mugetan, baina orain e, eh, irun, eh, zoritzarrez, irunen daia, zoritxarrez guretzako muga bat dena, barne muga bat dana e, eh, Europar batasunaren baitan, campo mora bat eh, bihurtu eginda efektuetan, ez? Eh? eta hor eh, gertatzen eh, ari dena eh, izugarria. Guk eh, orain eh, pare bat astiruazte aukera izan genuen bertan egoteko eh, irungo harrera sarekoekin eta konprobatzeko aukera izan genuen nola eh, polizia frantsesak eh, irizpide arrazistak erabiltzen dituen ba, e, muga zeharkatu nahi dutenak e, larruaren kolorearen arabera gelditzeko eta kanporatzeko, eta hori guztiz zonarte zine da. Europak ere berriki onartu du hori txosten batean. E, onartzen, e, onartu oraindik ez, oraindik dik e, asilo eta migrazio plan hori zela zera tramitatzen ari da, parlamentuak ez du bidazkeneko hitza e, itza, itza eman, Baina esaten izun bezala planteamendu berriak heldu eh, egiten dio Dublingo sistemari. Dublingo sistema, sistema zar bat da, e, 2000 alerogita e, zartzen duena migrariak Europara iristen direnean asilo eskaerak burutu egin behar dituztela iristen diren lurraldetik bertatik. Ez? Eta beraz, Horrek, e, karo, eramaten ditu hilabeteak, batzotan urteak eta hortarako antolatu dituzte e, moria, kios, e, lanpedusa eta horiek bezalako ba zulo beltzak, eskubideak desagertzen diren zulo beltze horiek eta hori modu batez edo bestez konpontzen ez den bitartean e, ja, jai daukago eta guk uste dugu badagoela e, konponbiderik migrariei utzita iristen, korridori humanitarioak iristen, migrarriak iritsi egin diren estatutela nio. ez esan nahi nizunazan, eh, Europak ere onartu duela txosten batean George Floyden ilketaren urte urrena bete den honetan Europan ere eh, poliziek... Eh arrasaren arabera ko tratamendua ematen dietela hainbat eta hainbat herritarrei. Ah, bai, bai, hori egia da, arrazoi duzu, bai. E, eta hori esan bezala konstatazio bat da, eta horrekin ados gaude, oso ados gaude, baino konponbidea jarri egin behar zailo hori, ez? Eta Europatik e, e, zartzen diren irizpidek ez dute ez dute hortan e, laguntzen. Hmm. Eta zer da, borondate falta kontua? Bueno, nik esango nuke, gai hauetan ikuspegi humanitariotik badagoela kontsentsu zabala, kenduta eskuin muturreko indarrak, baino azken finean eskuin muturriko indarrak ez dira indarrak bakarrik. Kasu honetan, beraien planteamenduak e, ordezkatuta daude hainbat estatuki diren aldetik, eta kasu honetan, bisegradoko estatuak deitzen diren hoiek, e, hotz, Polonia, Hungria, e, Eslovakia eta Txekia, oso jarrera xenofoboak dituzte, ez daude prest errefusiatu eh, edo bigrari bat bera ere eh, hartzeko, 2008-teko eh, akordeo hartan eh, demostratu egin zuten bat bera ere sartzen, eta, eta beraz eh, nik esango nuke parlamentura bidali den migrazio plane berria estatu horiek hartu litzazketen ba, jarreren beldur da, hain zuzen, E, erabakiko balitz, harrera e, kupo bat ezartzea estatu bakoitzaren zat, hori da gure ustez e, dagoen irten bide bakarra, e, ba, estatu horiek ez lukete inondik ere honartuko, komisioa behartuta ikusiko luke bere buruan eurriak atzera, eta beraz, e, hor agertuko lirateken ere ustez, Europaren egungo arkitekturaren eh, joskerak, ez eta krisi larria eragin. Eta horren, beldurrean, horren txantaipean eh, ari dira komisiotik momentu honetan. Marokonen eta Espainiaren arteko azken krisi diplomatikoaren atzean dago Zajarako hausia, krisi hori lehertu aurretik zuk Marokoarrek lurralde okupatuetan erabiltzen duten errepresioa salatu eta zigor neurriak eskatu zenituen in, jaso duzu, e, Josep Borrelen erantzunik? Bai, erantzunak e, bai, baino erantzunak e, mugatzen dira esatera beraiek bideratzen dituzten e, laguntzak, e, e, bueno, ba dauden e, konbenio eta eta akordioen baitara mugatzen mugatzen e, direla, ez? E, eta bueno, oso erantzun protokolarioak. Edozen kasutan errealitatea gogorra da eta erakusten digu Marroko erabiltzen ari dela e, mugen kontua eta migrazioaren kontua itxi isteko irudietan, azkenek honetan ikusi izan dugun e, bezala, kanarietan ere gauza bera gertatzen ari da, ba, beraien planteamenduak e, e, aurrera atera nahian e, Espainiaren aurrean eta ba, Europar batasunaren aurrean, ez? eta horta artean daude, Ba, gauza asko, batetik e, Saharako kontua, non Espainia eta e, batasuna presionatzen ari diren Marrokoren subirautza faltsu hori ba, onartua izan dadin, eta gero bestetik Espainiarekin badoka e, leia partikular bat e, kanaritako uren inguruan eta bertan dauden ba, e, materiale preziatuen e, inguruan. Ez? Hori guztez arruia da. Eta ez da ulertzen nola Marroko horrelako jarrera bat edukita, giza eskubideak e, egunerokoan e, e, zapalduta, nola Europar batasunak jarraitzen eh, duen adibidez e, eh, Marroko eta batasunaren arteko akordio komertzialari eusten. Beste askotan, e, eh, bueno, eskubide, goiza eskubideen kontrako gertairak ematen direnean, segituan aipatu eh, egiten dira akordio komertzial horietan, normalean izaten diren, ba, egiza eskubideen klausulak, eh, pues, Bielorrusia dela, edo Txina dela, edo Errusia dela, edo beste kasu batzutan ez, Baina Marrokoren kasuan e, dago eta ez da da hori ez da inoiz albidetzen. Eta nola luertu behar da estatu Espainiarrak Sajarako hauzian duen jarrera esango zenuke horre eskuak lotuta dituela? E, oso jarrera koldarra da. Azken finean Marrokok presio handia egiteko aukera dauka ikusi dugun bezala migrazioaren kontuarekin eta baita ere droga, droga trafikoaren e, e ausian, eta baita ere jihadismorenean. Ez? E, et, estadu horrek, Marrokoko estaduak eserikusi handia dauka hiru esparru horien e, e, garapenean badaukan esango nukeenik e, modua hori modu batez edo bestez e, mm, doitzeko eta bihurtzeko estatu espainolaren kontrako eh presio bere interesen e, alde eta eta bueno ba, detengabeko txantai bezala erabiltzen e, erabiltzen e, dute hori e, europar batasunetik nagusiki eta bigarrenetik e, espainetik e, jarrera e, irmo bat e, Marrokori begira ematen ez den bitartean e, e, ba, jai dago eta nik uste dut e, eta behin e, Espainiak heldu beharko liokela bererantzun gizon historikoari eta e, Saharako, e estatuaren adarrekapena onartuta. Hmm, bestelakoan delakoan, txertoak izan ditugu eta baditugu e, izketa gain nagusien artean, Europako parlamentutik nola ikusi duzuzuk Europak egin duen e, kudeaketa AstraZenecaren gaian eta eta bar eta bar ze balorazio egiten duzu Bueno, Europa pandemiaren ondorio sozial eta sanitarioetan egiten ari den kudeaketa oso berandu ematen ari da, ez? Eta behin berriro ere zertoen kasuan eta adibidez patenten altzatziaren kasuan gauza bera. Guk badara mago, ez dakit, epe luze bat, ilabeteak eta ilabeteak il aurreko urtetik behintzat bai esaten derrigorrezkoa zela patenten altzatzea Ba, txerto kanpaina unibertsala alik eta azkarren egin ahal izateko ez e, Europan bakarrik, baizik eta e, mundu mailan ez, eta ez elkartasunagatik bakarrik, baizik eta guztion e, segurtasunagatik. Eta hasieran e, erotzat jotzen gintuzten, e, patenten altxatzea eskatzen e, genuenean, eta e, horrela izan du da, horrein dela, bapare bat arte, e, Biden aterarte esaten baiotz berak e, begionez ikusiko e, lukeela. Orain dela hilabete pare bat e, jarrera komunistoide bat e, zena, orain e, zentzu aman komunezko bihurtu e, eginda. Ez? Eta horrek, Nere ustez, Europa harbatasuna nahiko irregarri usten du, azken finean, ematen duelako ez daukala irizpide propiorik eta eta zaintzeko interes eh, propiorik. Bada, esaten duenik patenteak askatuta farmazeutikek irabazirik ez luketela izango eta horrek ikerketa ere mugatuko lukela, e horren aurrean zer esango zenuke? Ez dela egia, ez dela egia, hemen nahi dut patenten altxatzea, Ez dela, ez dela iniziatiba espropiatzeile, bat, ez? Hemen badaude eskubide batzuk e, eh, ordeindu egin behar direnak, baina modu, modu justuan eta ez bakar batzuen e, aberaste e, utxerako. Gainera gogoratu behar da, ba, behintzat e, jatorri Europarra daukaten e, txertoen e, atzean diru publiko e, izugarria inbertitu e, egin dela ikerketa, ikerketa fasean. E, Europar bat asunatik e, mila, milioika e, dedikatu egin da, adibidez, astazenekaren e, txertoa aurrera teratzeko, Pfizerrek ere jaso egin ditu izugarrizko diru laguntza publikoak, esan edo, gure, gure xiringetara, gure da hozkegun iritsi aurretik, e, bakuna hoiek e, zerba eta egin dute e, gutako bakoitzaren gandik, ez? Eta diru publikotik azken finean e, dirutzak jaso egin direlako. Ez da egian ikuste dute e, azken finean e, farmazeutiken e, el lobbyaren atzetik e, dauden e, iritziak e, iritziak direla parte baten interesa zaindu nahi dutenak. Hmm. Covidari aurre egiteko edo kobitak utzi dituen ondorio horiei aurre egiteko Europako funtsek itxaropen handia piztu dute, hmm. baina baita zenbait eragileren artean errezeloak ere. Otsailean eman zien Europar Parlamentuak argi berdea eta jarraipena egite Europar batzordearen zeregina izango den arren Europarlamentuak ere kontuak eskatu izango ditu. Ze guzpen egiten duzuzuk funtzen erabilera horien inguruan? Guk funtzen aldeko botoa eman genuen Europar Parlamentuan. eta jarrera kritikoa daukagun arrean, irutzen zegu diru hori guztiz beharrezkoa izango dela pandemiaren ondorio sozialei aurre, aurre egiteko, ez? Baina horrek ez dukentzen esatia e, esan duzun bezala badaudela arrazoiak kritikoa e, izateko. Ez? Lehenengo ez, nahiko tasuna. Parlamentuak e, bi mila milioi eskatu egin e, zuen, e, kuantifikazio egin zuen, eta ezen esagerazio bat, Eta azkenean oratu egin den dirua horren eren batera baino ez dela ez da iritsiko, ez? Pentsat ez nekotasun hori e, neko nabarmena da. Eta hori egin zen lehenengo latuan, jakin gabe bigarrena, hirugarrena eta egoera hau etorriko zirela, ez? Pentsa beraz ze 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 ez, ez, ez handia e, dagoen diru kantitate horretan. Baino gero bigarrenik komisioak nik uste dut asmatu egin duela e, proiektuek funtsa horiek eskuratuko lituzketen proiektuek E, bete berko lituzketen e, lehentasunak jasotzerakoan, hori da, e, paktu berdea, e, inteligentzia eta digitalizazioa, e, barneko esioa eta, eta genero aspektoa, Baina gero, gu oso kezkatuta gaude, bi gauzaren gatik. ari gara, dirutza e, handiak eramango dituztela ibexeko korporazioek, eta gure ustez horrek ez du lagunduko enplegua sustatzen, enpresa txiki eta ertainak bazter batera uzten baldin badira, kezka handia daukagu horrekin eta bigarrenik irutzen zego e, desproposito handiak entzuten ari garela, aurrekoan eh, prentsan irakurri genuen Jaurraritzak intenzioa daukala, e, handiko trainerako erabiltzeko, parte baten behintzat, erabiltzeko, e, zera, ba, e, funtsa europar hauek, ez? Hunts hauek ez dute izan behar, ez dute bali izan behar iraganeko inertziek egindako kalteak estaltzeko. Hunts hauek etorkizunari begirako eginkizunetarako e, eta ekibenetarako izan behar dute eta bete behar dituzte komisioak ezarritako lau helburu hoiek eta abiadur handiko trenaren e, lanak lanek ez dute ez dituzte komisioaren eskakizun horiek betetzen. Eta naziorikabeko estatuek eskuartzean hartzean eduki beharko lukete? Barkatu? nazi hori gabeko estatuek eskuartzea handiagoa eduki beharko lukete. Jakina, ja, hor, hor ere gure gure kritika azaldu genuen, ez? Azken finean, azken finean, e, bueno, irulaguntza hauek, funtsa hauek e, Bruselatik ateratzen dira, eta zuzen zuzenean, iristen dira estatu e, kideetako iriburuetara, ez? E, kasu honetan, Maduilera eta Parisera, tarteko erakundeek, zer esan eskasa daukate, ez? E, e, zera, diru horiek nola eta zertan e, eta zertarako e, inbertituko diren erabakitzerakoan. Eta, bueno, ba, tokiko e, erakundeak ez dira inondik ere hartu, e, goberno autonomikoen parte hartzea kontrakoa saldu nahi badigute ere oso oso eskasa da eta oso Madrilen erabakiko denaren menpekoa da, eta guk eh, aspektu hori iragar, e, zera, salatu egin dugu, e, agerian utzi dugu eta gure ustez berriro ere, e, bueno, ba, gainean jarri egiten du Euskal Herriak momentu honetan, ez dauzkala, e, e, garai hauek e, jartzen dizkiguten erronken aurrean behar beharrezkoak diren e, tresnak eskura, ez? Eta horiek, tresna horiek e, estatu baten izairatik bakarrik batuz. E, galdezen izun urtarrilen Europar Parlamentuko hainbat taldeek tartean eta hilduko autodeterminazioaren aldeko talde baten sorrera iragarri zen utelako. E, egin diote ekimen horri Europarlamentuko talde handienek? Somatzen duzu gai horri heltzeko ez dakit nola baiteko Borondatea, borondaterik? Borondatea, ez, eskasa. Nik esango nuke talde handiek ez da katela borondaterik eh, hortan, hortaz hitz egiteko, ez? Gu esatenari ari garena eh, parlamentua, Europako parlamentu osatzen dugun autodeterminazioen aldeko eh, ba, talde horretan eh, saldu nahi dugun ideiak akotxartean da, eh, hain zuzen, Europa eh, historian zehar gertatu egin diren, gertakizun eh, handien e, ondorioa dela, ez? Europako mapa politikoa, oraingoa, orain dela hogeita marurtekoa, eta orain dela e, mende erdia eta mende bat ez dira inondik ere berdinak. Estaduak sortzen, desegiten, berregiten e, joan dira, eta horrek e, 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 sartu egin du prozesu horrek e, sortu egin du orain ezagutzen dugu Europa eta Europa aldatzen joango den errealitate bat da estatu aldetik ere bai ez eta beraz orain e, Europaren etorkizunerako konferentziaren baitan e, guk planteatuko dugu estaturik e, gabeko nazioak hori da estatu izan nahi duten Europako e, nazio horiek e, paper garrantzitsua jokatu dezaketela Europar e, integrazioaren e, eraikuntzan ikuspegi europar zale batetik, baino beti ere herrien zerbitzuan eta klase herrikoien interesean bueno, ba, eratuko den Europaren aldeko zerbitzuan. Ez? Eta uste du ideia importantea dela ez da behar horren erdian kokatzeko. Kataluniako hauzia esaterako, Europaren bihotzera eramateko alegin berezi egin zuten e, prozesa bultzatu zuten e, politikariek. Gaur egun badu oi hartzunik, Bruselan edo Estrasburgen? Ba, e, bai, bai, jarritzen du, izaten, e, Europar Parlamentuan, hain zuzen, e, bueno, ba, Kataluniako egoeraren inguruko kontuak izan du ditugu etengabe, ba, esate baterako, hor, e, Junkeras, eh, e, Zule, Puzdemon, eta barren inhabilitazioen inguruan, eh, suplikatorioen inguruan, gai hori nahiko presente dago, eta momentu honetan, eh, gu babesa emateaz gain, eh, ba, probesten dugu, hain zuzen, E, hori bezelako Kataluniakoa bezelako errealitateak ere mai gainean e, jartzeko, ez? Estaturik gabeko e, nazioena modu positiboan, modu erekitzailean eta gehien bat e, hain zuzen estaturik gabeko nazioak e, aurkezten e, Europaren e, etorkizunerako ba, e, bueno, ba, soporte sendoak e, izan daitezken nazio nazio bezala, ez? Eta uste dugu modu positiboan egiteak e, eh bueno orkezpenetan eta asko laguntzen e, duela eta jendeak ulertu egiten duela naziorik estatu estaturik gabeko nazioak barkatu ez garela desafio bat europa garen etorkizunerako baizik eta etorkizun hori sendotzeko e, aukera sendo bat katalunia batuta prozeseko buruzagien balizko indultuak e, estatu espainiarreko politikagintza astindudu azken egunetan zenbateraino lagundu lukete e, indultuek auzi hori bideratzeko Bueno, indulto en caso honetan alderdi katalanek hartu dute erabaki bat, eh, hoiek jorratzeko ta guk eh, zera, errespetatzen eh, dugu bide hori, ez? Eh, nik dena den uste dut importantena importanteena dela momentu honetan astimarratzea indultu ez arago, indultuekin gertatu daiteke eranena arago funtsean badagoela gatazka politiko bat oraindik ere erresolbitu gabe dagoena eta derrigorrezkoa e, duena negoziazioa eta elkarrizketa konponbide batera iritsi izateko gatazka politikoak bere horretan jarraitzen du indultuen aurretik edo indultuen e, ondoren eta horri e, serio eta eskubide perspektiba batetik heldu e, ezean e, ez da konponbide batera iritsiko Gurean e, zer esan ematen ari da Eusko segurtasun segurtas ernairi gorroto delitu leporatu izana, e, fiskaltzak ikerketa abiatu du eta dira ikusteko dago guzti honek ze ondorio utziko dituen Ernairen kanpainak kritika politikoaren mugaagagin ditu dituela uste duzu, Nik esago nuke, Ernairen kampaina zilegizko aktivitate politikoaren baitan e, kokatu egin dela. Eta beraz, e, bueno, ba, azkurea sordezake helburu duten sektoreetan, baino hortik eta delituak asmatzeran, ere ustez tarte handia dago, eta gazte batzuk hauzitegietara e, bidaltzeko helburuarekin olako ekimenak e, iniziatibak martan, martxan jartzeak, nire ustez limite guztiak e, e, gainditzen ditu. Ez. Oso, oso e, larria da adierazpen askatasuna eta aktivitate politikoaren eskubidearen kontrako e, ekimen e, nabarmenak e, e, dira. Eta kuriosoa da, nolazken aldi honetan, ba, e, Euskalderri eltsalea i, i, izugarri, e, izugarri e, urduri eta izugarri erasokor agertzen den egiten zaion edozen kritikaren e, aurrean. Ez? Nik uste dut, onartu behar dutela, E, demokrazia batean alderdi guztiek eta parte guztiek e, jokatu egiten dutela gizartearen eta, eta alderdi politikoen e, kritikak onartzen jakin behar dutela eta ematen du e, ez dakitela beraien iritzia baino ez den e, e, iritzitik e, jokatzen bekesterik ez dakitela eta nik uste dut hori larria dela. Gironetan itzi zeizkigu gaur goizen e, azken soziometroaren datuak e, ez dakit ezagutzen dituzun. Ez, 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 ez ditut zautzen. E, e, aipatzen genuen albiestegian zehar, e, mm uh -hmm. -huh. orain egingo balira, Euskal Derri irabaziko lituzkela, e, dituen eserlekuak e, mantenduta, hogeita maika, gehiengo solutua osatu izango lukela, amar eserleku eskuratuko lituzken PES Euskadiko eskerrarekin, EH Bilduk eserleku bat gehiago izango lukela, ogeita biguztira, aldarri popularrak ere beste bat gehiago zazpi eta bigalduko <coughs> lituzkela, elkarrekin Podemosek, e, e, egin dezakezu balorazioa? Bueno, nik esango nuke e, nire ustez esaten e, nuenaren e, zera, aritik e, EH Bildu kordezkatzen duen esparru politikoa etengabe e, gorantza doan e, aukera bat dela ez eta pixkanaka alternatiba bihurtzen ari dela gero eta jende gehiago erentzako. E, Inkluso e, ba, bozka inoiz e, e, inoiz ez emandako EH Bildure esan edoete erritar askorentzako, ez? Eta hori e, importantea da. Segurazki horrek e, esplikatzen du, horrek e, neko pista ematen digu ulertzeko momentu honetan ba, eh, jaurralitzatik eta PNB-tik ikusten ari garen jarrera oldarkor eta, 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 eta bueno, guztia ez. Azken galdera bat eh, ere bai, barren aiona, e, eh, zaldibarko hausiaz, otzaiaren amaikan Europar batzordearen txosten bat egin zen publiko esanez zabortegien etzela Europako araudia urratu, hor eh, amaitu da batzordearen eskuartzea, ala orain dik, martxan dago ikerketa. Ez, oraindik ikerketa martxan eh, dago, hori, e, eh, bueno, ba, emandako ondorio preliminar batzuk besterik ez ziren batzordeak bere lanean jarraitzen du eta eta bueno ba e, ikusiko dugu horrek zer ematen duen ez edo zein kasutan e, nik uste dut e, bueno ba horren inguruko e, sentsibilitatea nahikoa e, e, badagoela eta goizala beranduago mai gaineratu egingo direla saldi barren gertatutako ari dagozkion erantzunkizunak. Ba, Fernando Barren, Euskal Herria Bilduko europarlamentaria asko eskertzen dizugu gaurre Euskadi Ratira, Euskadi Faktoria honetara gerturatu izana. Zuei, nahi zen arte.